Eskerrik asko, good afternoon, buenas tardes, arratsaldeon guztioi. Gaurko bigarren islaria, aurretik entzun ahal izan dituzuenak baino gertuagokoa dugu. Jose Maria Pitarke Donostiako FIK nanoguneko zuzendari nagusia da, baita Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna ere. Ikerketa zentro kooperatiboan egiten duen lana dela eta gertutik ezagutzen dut Pitarke irakaslea. Berak gidatzen duen zentroa Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen eta lehiakortasuneko sailarekin eta gure Nanobaske agentziarekin duen harremana oso estua dalako. Ikerketaren eta lurralde baten garapen ekonomikoaren eta sozialaren arteko harremana estua den bezalase. Tenemos muy claro que si queremos ser competitivos a nivel internacional, debemos permanecer en la vanguardia de la industria y de los servicios. Ser competitivos implica, hoy más que nunca, no conformarse con lo que ya sabemos, no pretender únicamente sacar rédito de los éxitos de ayer, sino avanzar en aquello que sabemos que nos permitirá sacar la cabeza por encima de la multitud. Debemos cuidar con mimo esos campos en los que podemos estar en la vanguardia mundial, porque somos un país pequeño. Formar parte de la vanguardia científica mundial nos da una posición muy ventajosa en esta carrera de fondo. Por ello, hoy quiero aprovechar para agradecer su gran labor a todos los investigadores en general y especialmente a los que trabajan en Euskadi, porque con ello contribuyen a este objetivo. Nanogune, noski, nanosientziaren eta nanoteknologiaren abanguardioan dagoen zentroa da. Bere zuzendariak grafeno material miragarriari buruz hitz egingo digu segituan. Utzidazue aurretik bere ibilbidea labur kontatzen. Jose Maria Pitarke zientzia fisikoetan doktoradutza lortu zuen 1980 urtean Euskal Herriko Unibertsitatean. Ondoren, Estatu Batuetakoak Riteko Laborategi Federalean aritu zen. 1983 urtean Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle titularra bilakatu zen. Eta 2000 urtez geroztik materia kondentsatuaren fizikako katedraduna da. 2005 urteaz geroztik Cambridgeko Unibertsitateko Churchill Collegeko baifelua da. Bere ikerketa gaien artean, azpimarragarrienak materia kondentsatuaren teoria eta solido azal naiz nanoegituretako elektroianitzen elkarrekintza dira. 2006 urtetik nanogune ikerketa zentroaren zuzendari nagusia da. Unibertsitateko bere eginkizunak alde batera erabat utzi gabe. 2009 urteko urtarrilean, nanoguneren irekiera ekitaldia izan eta hilabete gutxira, 9. Manuel Laborde Werlinden sariaren epaimaiak aipamen berezia eman zion grafenoaren inguruan abian jarritako enpresa ekimena goraipatzeko. Grafenea enpresaren bultzatzailea izan zen Pitarke irakaslea, kalitate handiko grafeno xaflak merkaturatzeko eta grafenoan oinaturriko teknologiak garatzeko, sedeaz 2010 urtean sortutako estarpa. Benetan, liluragarria den material honi buruz arituko zaigu gaur arratsaldean. 2013ko martxoaz geroztik, zientzia eta teknologia gizarteratzearen aldeko Eluiar Fundazioaren lehendakaria ere bada. Beraz, Pitarke jauna, nahi duzunean zurea da hitza. Mila esker, thank you, muchas gracias. Mila esker, Estibaliz, mila esker, Ricardo, eta mila esker, Pedro, hemen hitz egiteko aukera emateagatik. Nik gaur grafenoari buruz hitz egingo dizuet, zer den, haren propietateak zeintzuk diren
eta zertarako balio duen. Hau da grafenoa, karbono atomoz osaturiko geruza bakarra, imagina dezakegun objekturik meheena, paper horria baino milioi aldiz meheagoa, hori baino meheagorik ez dago, ezin da egon. Ikuste ditugun puntu hauek karbono atomoak dira, erlegelazken itxurako egitura hexagonala, hexagono bat ikusten dugu, osatzen dutenak. Eta hemen ikusten duguna, duela 3 urte sortu genuen grafenea enpresak egindako grafenoaren zati txiki baten argazkia da, nanoguneko mikroskopio elektronikoaz Andrei Txubilinek ateratako argazkia. Hemetik hona, 22 nanometro ditugu, 22 atomo ditugu, 5 nanometro, eta hemetik hona, nanometro bakarra, 4 atomo. Lodiera beti atomo bakarra. Imaginatzen aldugu nanometro bat, 4 atomo zenbat den, hemen ikusiko dugu hori, grafeno olata honek zentimetro bateko aldea du, bat, bider bat, esaten dugu, hemen daukagu grafenean egindako 10 bider 10 zentimetroko diametroa duen beste olata bat, honelakoak ere egiten ditugu, orduan hemen, hau izatez, hain mehea denez, honela eskuekin hartzerik ez dago, grafenoa soilik balego, baina hemen grafenoa jarrita daukagu silizioz egindako silizio olata baten gainean. Orduan, silizio olata hartzen ari naiz, eta horren gainean grafenoa dugu, eta gainera efektu optikoi behiratuz ere, asma daitekeela hau grafenoa dela. Orduan, era honetako olatak egiten ditugu, zentimetro batekoak ere bai, eta hortik lehen ikusi duguna bezalako zatitxoa ateratzeko, lehengo zatian atomoak ikusi ditugunez, pizka bat txikiagoa da, beraz zatitxo hori ateratzeko, olata honetan lehenik 10 zati egin behar ditugu hemen, eta hemen zati horietako bat hartuta, berriro 10 zati hemen, eta horrela 7 aldiz. Hau bigarrena izan da, orain 3garrena, 4garrena, 5garrena, 6garrena, eta 7garrena hemen atomoak ditugu. 7 aldiz, 7 0, zentimetroa, beraz, nanometroa baino 10 milioi aldiz handiagoa da, 10 ber 7. Eta hauek atomoak ditugu. Atomoak, materiaren adreiluak dira, biziaren sorrera eta garapena atomoetan eta haien arteko elkarrekintza elektromagnetikoan oinarrituak daude. Teoria atomikoa gizateriaren lorpen handienetakoa dela esan dezakegu. Atomoak nukleoa dauka, atomoa bera baino 10.000 aldiz txikiagoa, eta nukleotik urruti samar elektroiak. Taula periodikoan, atomo mota guztiak biltzen ditugu, atomoaren elektroi kopuruaren arabera. Hidrogenoak elektroi bakarra du, helioak 2 elektroi ditu, eta karbonoak 6 elektroi. Karbonoa unibertsoko 4. elementurik ugariena da. Hidrogenoa, helioa eta oxigenoaren ondoren. Gizagorputzaren 2. elementurik arruntena da, edo ugariena da, oxigenoaren ondoren, DNA molekularen oinarria dugu, bizi ezagun guztiaren oinarrizko elementua dela esan dezakegu. Hau da karbono atomoa, nukleoan 6 protoi eta 6 neutroi ditugu, eta nukleotik urruti samar 6 elektroi. 6 elektroi horietatik 2 nukleoari tinko lotuak daude, eta gainerako 4 elektroien bitartez, valentzia elektroien bitartez, molekulak eta solidoak osatzen dira fisika kuantikoaren arauei jarraituz. Ikus ezagun atomoak nolakoak diren, atomoak oso bitxiak dira, duela 100 urte, orain, hau ospatzen ari gara, Niels Bohrrek urte horretan egindako ekarpena, duela 100 urte, Niels Bohrrek iragarri zuen, argitalpen honetan, atomoetako elektroien orbita ezin dela izan edozein. Hau, edo beste batzuk handiagoak. Orbita bakoitzari energia jakin bat dagokio.
Lehen orbitak energia txikiena du, bigarren orbitak energia handiagoa du, eta abar. Handik urte batzuetara, mekanika kuantikoa garatu zenean, jakin genuen, elektroiak izatez ez diola ohiko partikulek bezala ibilbide jakin bati jarraitzen, orbita jakin bati jarraitzen, elektroiak energia bat edo beste izan dezake, besterik ez. Egoera bat edo beste izan dezake, baina halakorik ez. Elektroiaren energia txikieneko egoera hauxe da. Lehen ikusi dugunaren ordez, hauxe da elektroia. Honek, elektroia leku batean edo beste leku batean aurkitzeko dagoen probabilitatea zein den erakusten digu. Zenbat eta beltzago, probabilitatea gero eta handiagoa. Aldino jakin batean elektroia non dagoen begiratu ezkero, ziurazki zirkunferentzia honen puntuetako batean aurkituko denuke. Hemetik ere bai agian, segurazki hemetik, baina hemen ez dugu aurkituko, probabilitate txikia delako, barruan ere ez dugu aurkituko probabilitate txikia delako. Hidrogeno atomoaren kasuan, hau borren erradioa da 0,05 nanometro. Hau oso bitxia da, baina alase da. Borrek berak, hause esan zuen, everything we call real is made of things that cannot be regarded as real. Erreala den guztia, errealtzat ezin har daitezkeen gauzez osatua dago. Energia txikieneko egoera hau, hementxe jarriko dizuet berriro, energia handiagoko beste egoera batzuk hau esek dira, lehen bezala, zenbat eta beltzago, elektroia bertan aurkitzeko probabilitatea gero eta handiagoa. Beraz, egoera hau izan ezkero lehen azaldu duguna, egoera hau izan ezkero, elektroia hemen edo hemen egongo da, baina ez hemen edo ez hemen, kasu honetan hemen edo hemen egongo da, kasu honetan hau perpendikularra da, hau izango da, hemen edo barruan. Elektroiek energia txikia izan nahi izaten dute beti. Elektroien egoera ezin da izan edozen, hauetako bat edo beste batzuk energia handiagokoak. Eta beti energia txikia izan nahi izaten dute, aldik eta txikiena. Beraz, elektroi guztiek egoera hau izan nahi dute, baina elektroiek era honetako egoera bitxiak izatea ez da bitxitasun bakarra. Wolfgang Pauliren elkarrezintasun printzipioaren arabera, atomo batean, egoera jakin batean, bi elektroi besterik ezin du izan. Karbono atomoaren 6 elektroietatik, bik soilik izan dezakete egoera hau. Gainerako 4 elektroiak energia handiagoko egoera hauetan izango ditugu. Bi hemen, beste bat hemen, eta beste bat hemen. Atomoak, karbono atomoak konturatzen dira, elektroi hauek, valentzia elektroiak aldameneko atomoekin partekatu ezkero, energia osoa txikiagoa izango dela. Horretarako lehenik, egoera berriak, hibridatuak, egoera nahastuak sortzen dira, eta ondoren elektroiak erraz partekatzen dira. Karbono atomoaren 4 egoera hauek nahastu ezkero, lehen ikusi ditugun egoera hauek nahastu ezkero, 4 egoera hibridatu berri hauek lortzen ditugu. Egoera banatan, 4 elektroi, bat, 2, 4, aldameneko atomoekin erraz partekatzen direnak oso lotura bortitzak sortuz. Atomo bakoitza, aldameneko bat, 2, 3, 4 atomorekin lotuz, kristal sare hau sortzen da, hau diamantea dugu. Dena karbonoa. Karbono atomoak era honetan antolatzen direnean, diamantea dugu. 4 egoera hauek nahaztu beharrean, 3 egoera hauek soilik nahaztu ezkero, 3 hauek. 3 egoera hibridatu berri hauek izango ditugu, egoera banatan, 3 egoera berri hauek izango ditugu, lehen bezala, egoera banatan 3 elektroi, eta oraindik jatorrizko egoera hau gelditzen zaigu, ukitu gabe, plano honen norabide perpendikularrean. 3 hauek plano batean, eta hau plano honen norabide perpendikularrean. Hemen egoera banatan 3 elektroi ditugu, eta jatorrizko egoera honetan 4. elektroia. Orain, plano hau, honela jarriko dizuet, era honetara, ikusteko atomo bakoitza aldameneko atomo batekin nola elkartzen den. 2 atomoek elektroi bana jarriz oso lotura bortitza
sortzen dute, eta beste horren beste gertatzen da elektroi hauek aldameneko atomoekin partekatzen direnean. Oraindik 4 elektroia dugu, plan honen gainean edo azpian egon daitekeena, eta erraz partekatzen dena aldameneko atomoekin, eta kasu honetan kristal sarearen atomo guztiekin. Atomo bakoitza aldameneko 1, 2 eta 3 atomorekin lotuz, abarazka itxurako kristal sare hau sortzen da plano bakar batean, hauzea grafeno. Geruza bakarrean gauzatzen diren lotura bortitzek grafenoaren sendotasuna dakarte, eta kristal osoan zehar partekatuak diren elektroi hauek, elektroi bat atomo bakoitzeko grafenoaren eroankortasun elektrikoa dakarte. Orain, badakigu grafenoa zer den, orain, hainbat grafeno geruza bata bestearen gainean jarri ezkero, grafitoa dugu, gure arkatzetan erabiltzen duguna, gure lapitzetan erabiltzen duguna. Grafitoa osatzen duten xafren arteko distantzia, grafeno geruzako atomoen artekoaren bikoitza da gutxi gora bera. Beraz, 3 zentimetroko grafito harri batean 100 milioi grafeno geruza ditugu. Geruza bakar bat hartuta azal esferikoa osatu ezkero fulerenoa dugu, 1985 urtean aurkitu zutena, handik 11 urtera kimikako Nobel saria fulerenoen aurkikuntzari eman zitzaion, geruza bakar bat hartuta azal zilindrikoa osatu ezkero karbono nanodia dugu, 1981 urtean aurkitu izana, eta geruza bakar bat isolatua dugunean, grafenoa dugu grafito guztien ama. Grafitoa 16. mendean aurkitu zuten, Kumbriako mehatze batean, garai hartan ardiak sakitzeko, markatzeko erabiltzen zuten, eta berun mea deitu zioten plumbago. 18. mendean, jakin genuen, plumbago hori izatez karbonoa dela, handik urte batzuetara plumbago horri grafito izena eman zitzaion, grezieraz idazteari grafein deitzen baitzaio, eta ordurako arkatza erabiltzen hasita zegoen grafitozko minak erabiliz. Beraz, ordurikona arkatza erabili dugun guztietan, grafenoa gure begien aurrean izan dugu, konturatu gabe. Izan ere, grafitoa osatzen duten xaflen arteko lotura oso ahula denez, arkatza paperarekin kontaktuan jartzen dugun bakoitzean, paperean grafeno geruzak gelditzen dira, edo geruza multzoak, horrela idazten dugu. Hori ze idazteko modua, hemen geruza horiek ustea. Hau da, idazten dugun bakoitzean grafenoa sortzen ari gara. Beraz, grafito hartu eta hortik grafeno geruza bakarra ateratzea posible alda. 19. mendean, Benjamin Brodie kimikaria grafitoa esfoliatzeko metodo kimikoak erabiltzen hasi zen, baina 2004 urtera arte, zientzialari gehienak sinetsita zeuden, dimentsio bakarreko geruza, bidimentzioko geruza bakarra, era egonkorrean isolatzerik ez zegoela, eta isolatzekotan, haren propietateen azterketa sistematikoa egiterik ez zegoela. 2004 urtean berriz, Manchester Unibertsitateko 2 zientzialarik oso artikulu garrantzitsua argitaratu zuten Science aldizkarian, grafitoaren geruzak banan bereiztea, isolatzea lortu zuten oso metodo simplea erabiliz, zinta itsasgarria. Itsasgarria behin eta berriro itsatzita grafitoaren gainean, eta askatuta grafitoaren geruzak banatzea lortu zuten, bereiztea lortu zuten, ahalik eta sustratu baten gainean kokaturiko itsatzitako atomo geruza bakarra, grafenoa, lortu arte. Sustratua silizio lata baten gainean kokaturiko silizio dioksidoa da, zientzialari hauek konturatu ziren, silizio dioksidoaren gaineko grafenoak sortzen dituen propietate optikoei begiratuta konturatu ziren bertan
grafenoa zegoela, bertan grafenoa zegoela ondorioztatu zuten. Mikroskopio optiko batez lurturiko irudi honetan adibidez, kontrasteari begiratu ezkero jakin dezakegu non dagoen grafenoa, non egon daitezkeen bi geruza, jakin dezakegu, ondoriozta dezakegu, hemen eta hemen grafenoa dagoela. Era honetara oso kalitate honeko grafenoa lortzen da, baina zinta itsasgarriaren metodoak masa produkziorako ez du balio. Laginak txikiegiak dira eta oso garestiak. Gaimek berak, 2009 urtean, hauxe esan zuen, 2009, "The speed of developments will crucially depend on progress in growing wafers and improvements in sample quality." Alegia, kalitate honeko grafeno geruzen ekoizpen metodo berriak garatu beharra zegoen grafenoa merkaturatu ahal izateko. Urte horretan bertan, Science aldizkarian oso artikulu garrantzitsua argitaratu zuten, grafenoaren lagin handiak eta erreproduzigarriak ekoizteko ahalmenaren lehen froga, 2009 urtean, eta 2009 urte horretan bertan, hau izan zen metodoa lurrun deposizio kimikoaren metodoa, eta urte horretan bertan grafenea sortzeko erabakia hartu genuen lurrun deposizio kimikoaren metodoaz baliaturik grafenoa ekoizteko eta merkaturatzeko asmoz. Handik lehenengo zizendeari zientifikoa bilatu genuen eta handik hilabete batzuetara grafenea sortu genuen, zenbait inbertitzaile pribaturen eta nanoguneren artean, grafeno olatak merkaturatzeko eta grafenoan oinarrituriko teknologia garatzeko helburuarekin. Orain arte, zinta itsasgarriaren metodoa aipatu du lehenago, metodo hau, orain, 2009 urtean erabili zena, lehenengo aldiz, lurrun deposizio kimikoaren metodoaz baliaturik, grafenoa ez dugu ateratzen grafitotik. Grafenoa, karbono atomoa duten lurrun molekuletatik ateratzen dugu. Karbono atomoak banan sustratu baten gainean jartzen ditugu. Men grafitorik ez dago. Gure lurrun molekula hidrokarburo bat izaten da, metanoa adibidez, eta sustratua metal bat, kobrea. Grafenoa sortzeko dena labe batean jartzen dugu, oso temperatura altuan, 1000 gradu zentigrado gutxi gora bera, metano molekulak kobrearen gainean kokatzen dira, temperatura altuaren eraginez deskonposatu egiten dira, eta gelditzen diren karbono atomoak autoantolatu egiten dira, haiek grafenoa sortuz. Aplikazio askotarako, kobrearen gainean dagoen grafenoa metala ez den beste sustratu batera, transferitu behar izaten da, eta hori ez da makala. Horretarako, lehenik, grafenoa plastiko batez babesten dugu, dena soluzio batera eramaten dugu kobreari aurre egiteko, behin kobrea kenduta grafenoa, hau da grafenoa, hau da plastikoa, grafenoa sustratu berriaren gainean jartzen dugu, plastikoa disolbatzen dugu, eta gure helburua lortuta dago, grafenoa nahi dugun sustratuaren gainean. Hemen ikusten dugu onaino dago, hemen dago kontrastea, hemen daukagu grafenoa nahi izan dugun sustratuaren gainean. Lortu duguna grafenoa den ikusteko mikroskopio elektronikoa erabil dezakegu, hau nanoguneko mikroskopio elektronikoa da, eta pantalla honetan grafenoaren zati txikia ikusten ari gara, atomoak banan ikusten ari gara. 2010 urtean, grafenoa isolatzea lortu zuten zientzialariek fizikako Nobel saria lortu zuten grafenoaren aurkikuntzagatik. For groundbreaking experiments regarding two-dimensional material graphene, horrela iragarri zen saria, hau da, bidimentzioko grafeno materialari buruzko esperimentu berritzaileengatik. 2004 urteko esperimentu horien ondoren, zientziaren esparru hau oso azkar garatu da, eta gaur egun grafenoa mundu osoko hainbat laborategietan ikertzen ari gara. Zergatik, grafenoa paregabea delako, eta paregabea da, material bakarrean
hainbat propietate miresgarri biltzen direlako. Imagina ezazue paper horria, baina milioi aldiz meheagoa. Hori da grafenoaren lodiera, 0,3 nanometro. Hori baino meheagorik ez dago. Imagina ezazue material baten 4-5 gramok futbol zelai osoa betetzen dutela. Hori da grafenoaren dentsitatea metro karratu batean miligramo bat baino gutxiago. Imagina ezazue material bat hainbat marka hautsi dituena eta hainbat propietate miresgarri biltzen dituena. Malgutasuna, kristal egitura malguagorik ez dago, sendotasuna, material sendoagorik ez dago, iragazgaiztasuna, material iragazgaitzagorik ez dago, eroankortasun termikoa, eroale hoberik ez dago, elektroi egikortasuna, silizioarena baino 100 aldiz handiagoa eta gardentasuna, grafenoak denak biltzen ditu. Ikusiko ditugu propietate hauek, grafenoko atomoak, geruza bakarrean kokatuak diren karbono atomoen arteko loturak oso tinkoak eta aldi berean malguak dira. Kristalsarea oso perfektua da, horrek malgutasuna dakar. Grafenoaren sendotasunari behiratzeko edo sendotasuna neurtzeko asmoz, ikertzaile hauek nanomakila batez baliatu ziren. Gaur eguneko mikroskopia aurreratuetan erabiltzen diren orratz horietako batez baliatu ziren. Prozedura hauxe izan zen, sustratu hartu, zulatu, haren gainean grafenoa jarri eta zuloetako grafenoa nanomakilaz ukitu. Hemen ikusten dugun bezala. Esperimentu honetan, ikertzaile hauek ondorioztatu zuten grafenoa inoizko material sendoena dela, altzairu sendoena baino 100 aldiz sendoagoa gutxienez. Adibidez, grafenoz egindako metro karratu bateko hamaka batean, miligramo bat baino gutxiago pisatzen duen hamaka batean, 4 kilogramoko pisua jar dezakegu. Katuaren biboteak bezain beste pisatzen duen hamaka batean, katu osoa jar dezakegu lasai-lasai. Ikertzaile hauek iragazgaiztasunari begiratu zioten. Grafenoko atomoak oso estu paketatuak daudenez, molekula txikienek ere ezin dute grafenoa zeharkatu. Ikertzaile hauek danborra itxurako mikroganbara eraiki zuten, grafenoaren muturra sustratuari ongi lotuz, barneko presio aldatuta ikusi zuten nola gasak beste aldera pasatzerik ez duen. Presio diferentziaren eraginez, grafeno geruza puztu egiten da, pusika bail izan. Esperimentu hauek erakutsi zuten grafenoa material iragazgaitzena dela, grafenoa baino material iragazgaitzagorik ez dago. Eroankortasun termikoari dagokionez ere, grafenoak marka guztiak utzi ditu. Metal hauek, aluminioa, urrea, kobrea, zilarra oso eroale termiko onak dira. Diamantea, eroale termiko hobea da, eta guztien gainetik grafenoa dago. Ikertzaile hauek grafenoaren eroankortasun termikoa neurtu zuten eta agerian jarri zuten, grafenoaren eroankortasun termiko handi horrek asko laguntzen duela aplikazio elektronikoetarako, izan ere grafenoaren eroankortasun termikoa kobrearena baino 10 aldiz handiago da eta diamantearena baino 2 aldiz handiagoa. Orain, eroankortasun grafenoa beraz, baino eroale termiko hoberik ez dago. Orain, eroankortasun elektrikoari begiratuko diogu. Ohiko materialetan, kristal ohiko eroaleetan, material eroaleetan, kristal sare osoan partekatuak diren elektroiak egoten dira. Material eroaleetan, kristal sare osoan partekatuak diren elektroiak egoten dira. Elektroi horietako batzuek, eroapen elektroiek, eroankortasun elektrikoa dakarte. Mekanika kuantikoa garatu zenean, jakin genuen, ordena perfektuko kristal sare batean, elektroien fluxuarekiko erresistentziarik ez dagoela, baina oro har erresistentzia badago, oztopoak badaude, kristal sare perfektuarekiko desbideraketak egoten direlako. Atomoen birazio termikoa, temperaturarekin erlazionatua dagoena, eta espurutasunak infiltra daitezkeen atomo arrotzak adibidez. Horregatik,
korronte elektrikoa egon dadin, elektroiak etengabe bultzatu behar ditugu norabide jakin batean, bidaiatzean topatzen dituzten oztopoekin talka egiten baitute. Elektroiak bi talkaren artean batez beste egiten duen distantziari batez besteko bide askea deritzu. Ikertzaile hauek erakutsi zuten giro temperaturan grafenoko elektroien batez besteko bide askea grafenoko atomoen arteko distantzia baino 10.000 aldiz handiagoa dela. Hau da, atomoen arteko distantzia batez besteko bide askea bi talkaren artean batez beste egiten duen distantzia hau baino 10.000 aldiz handiago izatera hel daitekeela, ohiko metaletan baino 100 aldiz handiagoa. Grafenoko elektroien batez besteko bideazke eta higikortasuna silizioarenak baino 100 aldiz handiagoak izatera hel daitezke. Grafenoarena baino elektroi higikorragorik ez dago. Grafenoaren eroankortasun elektrikoa paregabea da eta halaxe da grafenoko eroapen elektroien jokabidea oso berezia delago. Ohiko materialetan eroapen elektroien energia handiagotu ezkero, abiadurare handiagotu egiten da. Energia jakin batekin elektroiaren abiadura hau izan ezkero, energia bikoitzarekin, haren abiaduraren karratua bikoitza izango da. Horixe da gure eguneroko esperientzian gertatzen dena, eta halaxe da, eroapen elektroien abiadura argiarenarekin konparatuz txiki samarra delago. Izatez, abiadurak limite bat dauka, argiarena baino abiadura handiagorik ez dago. Horrexegatik, partikula baten abiadura argiarenari hurbiltzen zaionean, energia asko handituta ere, abiadura oso gutxi aldatuko da. Partikularen masa txikiagoa baldin bada, energia txikiagoetarako ere gertatzen da hori. Eta partikularen masa nulua edo oso txikia izan ezkero, haren abiadura argiarena izango da energia guztietarako. Hori zera fotoi, sarritan entzun dugu hemen fotoia zer den, argia, hori zera fotoi eta neutrinoekin gertatzen dena. Fotoi eta neutrinoak deskribatzeko, Fernen, atzo entzun genuen Fernen kontuari buruz, Fernen egiten diren energia handiko esperimentuetan bezala elektrodinamika kuantikoa erabiltzen dugu. Bereziki, neutrinoen jokabidea arautzen duena Diraken ekuazioa da, eta hori da, abadetxe batean ikus daiteken ekuazioa, Westminster abadetxean ikus dezakezue Diraken ekuazioa hau da. Horrek arautzen du neutrinoen jokabidea. Orain, grafenoan, eroapen elektroiak, ohiko materialetan bezala, eroapen elektroien abiadura, argiarenarekin konparatuz txiki samarra da, lehen bezala, ohiko materialetan bezala. Baina abiadura hori, energia guztietarako berbera da. Energia guztietarako berbera da. Argiarena baino 300 aldiz txikiagoa, baina berbera. Eta hori oso bitxia da. Hori grafenoan gertatzen da, ez da gertatzen beste materialetan. Hori oso bitxia da, grafenoko elektroien jokabidea argiaren abiaduran igitzen diren neutrinoena bezalakoa da. Eta jokabide hori Diraken ekuazioak arautzen du. Ekuazio berberak arautzen du neutrinoen jokabidea eta grafenoko elektroien jokabidea. Horrek grafenoaren egundoko eroankortasun elektrikoa dakar, eta horrek ere grafenoaren eta argiaren arteko elkarrezintasuna, grafenoaren eta argiaren arteko elkarrekintza berezia azaltzen du. Diraken ekuazioak oso parametro berezia du, oso garrantzitsua, alfa, 3 oinarrezko konstante hauek biltzen dituena, elektroiaren karga, Plancken konstantea, eta argiaren abiadura, Plancken konstanteak energiaren kuantizazioaren berri ematen du. Hau fisika kuantikoa da, eta hau erlatibitatea, hemen biak biltzen dira. Parametro hau, elektrodinamika kuantikako elektroien eta fotoien arteko akoplamenduaren neurria da. Haren balioa 1/127 gutxi gora bera.
Duela 5 urte, Science aldizkarian erakutsi zuten grafenoaren zurgapen koefizientea, hau dela pi bider alfa 3,4 zati 127, hau da 0,023. Hau oso garrantzitsua da, hain modu simple batean, gainera, nondik datorren ikusita, azaldu ahal izatea grafenoaren zurgapen koefizientea zein den. Honek esan nahi du, grafenoak argiaren 2,3 zurgatzen duela zehatz, maiztasun guztietarako, edo hainbat maiztasunetarako, hau da, argi urdina, argi gorria, denak zurgatzen dira, era honetan, ekuazio honek agintzen duen bezala, eta hemen ere ikusten dugun bezala, esperimentu honetan, hemen airea besterik ez dago, zerrenda honetan grafenoa jarri dute, eta hemen 2 grafeno geruza. Esperimentuan, ikusten da, Ahora, sí. Bueno, orduan, bai, hemen ikusten dugu, airea dagoen lekuan, edo zerrenda hau erabat gardena da, grafenoa dagoen lekuan, argiaren zatitxo bat zurgatzen da, 2,3 eta 2 grafeno geruza dagoen lekuan, pizka bat gehiago zurgatzen da, 4,6 ekuazio honek agintzen duen bezala. Bueno, bukatu behar dugu berehala, beraz, ikus dezagun orain grafenoak zertarako balio duen. Zientziaren garapenak nora eramango gaituen jakitea, edo iragartzea zaila izaten da, baina badirudi grafenoaren aplikazioak hainbat arlotan aurkituko ditugula. Arlo batzuetan lehenago, sentsoreak, ukipen pantailak, eguzki zelula malguak, superkondensadoreak, eta beste arlo batzuetan, beranduago, transistoreak, fotodetektagailuak, biomedikuntza, eta imaginatzen ez ditugunak. Bukatu behar dugunez, hauek, imaginatzen ez ditugunak, bukatu behar dugunez, transistore elektronikarekin hasiko gara, joango gara ona, hau da lehengunean aipatu zen Gordon Mooreren legea, hau da 2 urteri behin transistore kopurua bikoiztu egiten da, orain arte gertatu den bezala, baina orain arte gauzatu den eta oraindik gauzatzen ari den miniaturizazioak ezin du iraun etengabe. Elektronikaren garapenak aurrera egingo badu, hemetik 5-10 urtera teknologia berria garatu beharko da, eta grafenoa, zalantzarik gabe, hautagaien artean dago. Ez da hautagai bakarra, baina hautagaien artean dago. Orduan, gure boltzikoetan grafenoz egindako transistorea ikusiko aldugu, ikertzaile asko dira, horretan ari direnak, hainbat ideia plazaratzen ari dira etengabe, ikertzaile hauek grafenoan oinarrituriko elektroi bakarreko transistorearen ideia aztertu zuten, IBM-ko ikertzaile hauek silizioaren ordezkoa izan litekeen eremu efektuko grafenozko transistorearen prototipoa egin zuten, eta grafenoz egindako zirkuitu integratua ere aurkeztu zuten duela, edo honen prototipoa egin zuten duela pare bat urte. Beste arloetan ere, elektrodo ziurazki etorkizunean, grafenoz egindako elektrodo garden eta malguak izango ditugu, gailu elektronikoen ukipen pantailetan, leiho adimendunetan eta eguzki zelula malguetan adibidez, elektrodo gardenetan, gaur egun, indio estainu oxidoa erabiltzen da gehien, aldi berean erresistentzia elektriko txikia eta duelako eta oso gardena delako,
baina hau oso garestia da, indio gutxi dagoelako, hauskorra da, zurruna, beraz, material berria behar dugu, eta hor ere, grafenoa oso hautagai ona dela frogatu da. Grafeno energia metaketarako ere erabili ahal izango da agian, eta optoelektronikan, abidura handiko komunikazio optikoetan, duela gutxi grafenozko lehen fotodetektagailua egin zuten IBM-en, lehengo astean siliziozko zirkuitu integratu batean integraturiko fotodetektailuen lehen froga iragarri zuten, lehengo astean, eta hor ere grafenoa optoelektronikako gailuak eraikitzeko oso egokia omen da, harien grafenoaren elektroigikortasuna oso handia izateaz gain, argiaren zurgapena maiztasun askotarako gauzatzen baita lehen ikusi dugun bezala. Graphene cleans up water, hauek ere erakutsi zuten duela gutxi grafenoz egindako mintzak, oso modu eraginkorrean erabil daitezkeela argi ur gazia, gatza kentzeko, gezatzeko, ur molekulak pasatzen dira, baina gatza ez da pasatzen, edateko ura izan dezagun, eta hainbat bi aplikazio ere izango ditugu hemen ikusten dugun bezala. Horan, bukatzeko grafenoa merkatura, hau etorkizuneko kontua da, adibide batzuk badaude, badirudi merkaturatu den lehen produktua hauze izan zela, tinta eroalea, eta baditugu tenis erraketak ere bai, pisu gehien alboetara eraman behar dugu, beharrezkoa da hemen pisu gutxi, baina zerbait sendoa jartzea, jet erraketa ardatzean grafenoa dago jarrita, hau aurten merkaturatu da, eta maisuak erabiltzen hasi dira, hemen ikusten duzuen bezala, eta hau prentsan non nahi ikusten ari gara, hizkuntza guztietan grafenoa estrategikoa da mundu osoan, Europan ere bai, eta horregatik Europar Batasunak grafenoa aukeratu du Future Emerging Technologies, etorkizuneko abanguardiako teknologien flagship ekimenaren baitan, bi proiektu aukeratu dira, haietako bat grafenoari dagokio, eta proiektu horren baitan 1.000 milioi euro erabiliko dira. Nunbait, hainbat, unibertsitate ikerketa zentro eta industria parte hartzen ari dira, geu ere parte hartzen ari gara, eta helburu hauxe da grafenoa ikerketa laborategietatik, grafenoa eta oro har, bi dimentsioko materialak ikerketa laborategietatik gizartera eramatea. Eta hori da dena, mila esker zuen arretagatik.